Hemendik aurrera, kazetagunea Romo Kulturetxean aurkituko da. Horrela, egoitza honetan, hainbat aktibitate desberdin gehiago egin ahal izango dira. Kazetagunearen helburua da herritarrei informatika eta teknologia berriak hurbiltzea. Eta uste dugu hona ekartzeak erraztu egingo duela arrazoi desberdinengatik, mundu digitaletik urrun dauden pertsonentzat batez ere. Gainera, segurazki kokapen berri honek lagunduko du getxo lagunkoian parte hartzen duten pertsonak errezago izan dezaten mundu digitala eta errezago izan dezaten kazetagunean parte hartzea. Kazetagune zerbitzuak bi adar nagusi ditu, alde batetik formakuntza eta bestetik edukiko dugu bestelako zerbitzuak. Formakuntzaren aldetik aurrez aurreko formakuntza dekogu, hau da, gune honetan ematen dugun aurrez aurreko klaseak izango dira, eta gero beste formakuntza mota batzuk ditugu. Bideokonferentziaz bidezko formakuntzak eta baita online bidezko formakuntzak. Bestetik, bestelako zerbitzuen artean, bakuak tramitatzen ditugu, hau da, administrazioarekin lotura telematikoa izateko behar dugun ziurtagiri digitala izango da, IT txartelak egiten ditugu baitere, eta amaitzeko metaposta zerbitzua ere emango dugu. Momentu honetan, 12 ekipotik 6 ekipora pasatu gara COVID-aren aurkako neurriak emateko, eta gure ordutegia 9 ordu batera izango da.